Arratsaldeon eta ongi etorri gaurko udalozearen ezohiko bilkurara. Gaurko eguneko lan zerrendikin lehenengo puntu daukeu Azkoitiko hirigintza antolamenduko plan orokorraren formulazioa onartzea eta herritarrek parte hartzeko programa ezartzea. Gai hau lurraldea batzordien landu deu eta Azkoitixek dauzke arau subsidiaxuk onartute 2007 eta lege baten ondorixoz, arau subsidiaxoxek plan orokor bezala formulatzea derrigortute gaude, eta beraz gaur dauka aurrena da, plan orokor horren formulazioekin azti esango dugu, ez, azierie bakarrik da. Orduan planteatze deuna da, aziera honi ematie, onartzie, eta horrekin batea, gaur egunin erozein plan edo ordenantza, parte hartze prozesu bat eki ere eskatzeu, eta hortako, aziratiken onartu berda herritarrak parte hartzeko programie, orduan horire eranskin giza bialdu zatzute, eta, planteatze deuna hoxe da. Azieri ematie plan orokorrai, baina legea egokitute geldiu gaite zen, bertan dao, irizpenin bertan dao, prozesu hau luzie izangoa, eta prozesu honek gaina plan orokorrau pleno onta, hiru aldiz, lau aldiz, zenbat aldiz ekarrikon, baina, zandetan bezala azieri ematie izango zan. Orduan ez dakit, bat ematek zoz esateko dauken, baina nire? Bai, eskerrik asko, Ana. Zuk esan detzun bezala prozesu martxan jartzi da, hasi que guk ez dugu eragozpenik ikusten eta alde bozkako du. Eskerrik asko Janire, Jose Joaquin. Formulazioa etapa jaki batzu bete beharko ditu, etapa bakoitzean adostasuna lortzea izango litzateke egokiena, baina baita zailena ere. Eta herritarren parte hartzeko programari buruz berriz, egin genituen aldaketak onartu zizkiguten, eta beraz, alde, bozkatuko dugula. Eskerrik asko Jose Joaquin, Asier bai? Bai. Gure partetik, irakurri ingo dut. Azkoitien hasiera eman diogu hiri antolamendu plan orokorra berriaren prozesuari, apo aurrengo hamarkadetan Azkoitea nolako herria izatea nahi dugun erabakitzeko tresna da. Espero dugu 2006an onartutako arau lagungarriak legeak eskatzen duen plan orokorrea egokitzeko operazio bat besterik ez izatea. Gu garbi daukagu zaharkituta gelditu den 2006ko herri ereduarekin jarraitzea ez da aukera bat. Gure iritziz, apoaren diseinua egitea eztabaida politikoa da. Prozedura tekniko-administratibo burokratikoen atzean izkutatzeko tentazioa ikusi diogu udal gobernu honi. Lehenik, estrategikoa diren erabaki politikoak hartu behar ditugu. Eta jarraian arduratuko dira udaleko langile eta adituak prozesuak teknikoki aurrera eramaten. Azken urteetan aldaketa handiak eman dira, eta oraindik ere aldaketa sakonak etorriko dira, bai mundu zabalean zein gure herrian. 2006ko herri diseinuak ez dio erantzuten etorkizuneko Azkoitiko beharrei. Beharrezkoa da garai berrietara egokitzea eta horretarako etorkizuneko Azkoitea irudikatu eta antolatu behar dugu, eta ez iraganeko herri ereduan tematu eta inposatu. Hortaz, herri eredu berri bat behar dugu. Horrexegatik, gaur hasiera emango dion prozesu honetan, aukera paregabe ikusten dugu herriko egoeraren diagnostiko sakona egiteko eta guztion artean etorkizuneko Azkoitean birpentsatzeko. Zintzoki komunikabideetan esan den bezala, oposizioaren babesa lortu nahi baduzue, alderdiok asko dugu apoaren inguruan hitz egiteko. Eta zentzu horretan, gabezia handia sumatu dugu orain arte. Ikusiko dugu gaurtik aurrerakoan zer ematen duen. Nolakoa, Azkoitea nahi dugun hausnartu behar dugu. Etorkizunekoa izango ditugun erronkak ondo aztertu eta herri arazoe larriei irtenbideak pentsatuz. Herri bizia behar dugu. Guztiok abitzen garen herria, nortasunarekin eta euskalduna. Klima larrialdiaren aurrean prestatuta izango den herria. Azkoitiko EH Bilduk erronka horrei ekiteko prest dago, diagnostiko eta proposamen ezberdinak egingo ditugu, dena jarri nahi dugu mai gainean, aldatu beharrekoa aldatu eta egokia dena mantenduz. Horrekin batera ere, herritarrei gonbida luzatzen diogu udalak irikiko duen parte hartze prozesua gehitzeko. Guztion aukera eta ardura da, amesten dugun Azkoitea marraztu eta adoste horremestez, abia puntua desegokia izan dela azpimarratu nahi dugu, baina hala ere gure bozka baiezko kritikoa izango da. Eskerrik asko Asier, ez dakit, nun ikusi dezuten Asierie ez dala egokixe izen,
nik uste guk oinarte indeuna izendala teknikoki egin da pixket aztertu askotiko area desberdinek nola dauden, baina bueno, gainazal bat izen da, diagnostikoe oinin berda. Orduan, oinarte indeuna da bakarriken ikusi pixket gainetik areak nola dauden. Area batzuk egize da, desarrollaute daudela, eta esan indie, zerata dauden desarrollaute, eta, bueno, konstiente geha baite, hartute dauden erabaki batzuk, atzea botatzia asko kostau leikela. Orduan, igual, pentsau bezute hori esan deulako diseinu berdina izen berdula, hori dana oin aztertzeko dago. Oin momentu hontan da, azieri emati honi, zeuei esplikausatute, zeuekin bildu die teknikuek pixket prozesue nola izengoan, eta hauxe da, bakarrik ondik ez errez teu erabaki, ez diseinu nolako izengoan, eta ez errez. Bueno, ikusi baldi mazute hor zehose akatsain deula, bueno, poste naiz bai eskua izetie, naiz da bere kritika puntu hori euki, baina, bueno, iruitzezat orduan, hau bat atako deula, hau, ez dakit, beste inok zoz ezateko dauken, bai Jose Joakin? Ez kritika puntu hori ona iruditzako, geuke kritika puntu bat eukiko dugu, eta azte gani prozesu honetan, bagutzei berik aurkeztu berkoitu, eta, bueno, ez dakit, adostasune aliako behan, ez gian, urte betien onartuko duen, beste onartuko, 10 urte pasako egin, ez dakit. Baina, bueno, bai, kritika puntu danok eukiberko deula irutzezat, eta egugixe irutzezat, eta, bueno, a ber, danon hartin, lortze deun, askotxi politita eder bat anon guztuko izitia. Txokatzezat, baina ez da arraza izango, baina, bueno, zein gogoa. Bueno, nik ez dakit, urte bete oso optimisti ez, bueno, beste zehoz ezango nuke dala, agintaldi hontan bukatzi ere oso zaila ikustet. Baina bai egixe da, inderrak dauden bezala egon da, onarpen honek gehiengo oso bat berdu. Orduan, adostasune derri hortopau berda. Erabatin, hobestin. Biri azteago ez, prozesu hontan, parte hartze prozesu bat egongoa, zuek egin dizuzten bezala herritarrai, guk eitxe xo, herritarrai parte hartzeko aukerie daukebe, eta ikusiko deu, noa emate gatun. Baina, bueno, gaur behintzet azierie da. Orduan, hau esan da, bozketa jarriko deu. Orduan, aldeko bozka, hau batez, onartua. Bigarrengo puntue, Azkoitiko udalerriko kale garbiketa zerbitzuaren esleipen proposamenaren onespena eta esleitu aurretik dokumentazioaren errekerimendua egitea. Bueno, kale garbiketa zerbitzuen esleipen, zerbitzun esleipenan prozesue pasadan urtin hasi gendun, uztaileko plenuk onartuzun prozesua martxan jartzie, publikau genuen perfilin, bi enpresa aurkeztu zien esleipen honta, eta kontratazio mai desberdinek egin ondoren, kontratazio masek nola organo honi, pleno honi dagokizon onartzie esleipen dune zein dan, kontratazio masek eitxo proposamena kasu hontan bilkura honi, eta proposatzeana eta irizpenin asaltzeana da, zerbitzu elkartiei esleitzie, baina aurretik dokumentazioe eskatzeko rekerimentue eikie. Orduan, pleno honek rekerimentue inberdixo dokumentazio ekartzeko. Behin dokumentazio hori ekartzeunin, okerrezpanao, berrize, datorren hileko plenoa, urrungoa, pentsatze, eta 10 emateizko, eta datorren hileko plenoakoa jauko gea, ondo ekarriko baluke, baina esleitu ordu nein berko ginoke. Eta irizpenien, behari esleitzie onartzie gehi dokumentazio rekeritzekin batea, baite daude beste bi irizpen, bat da behari jakinaraztie, eta baite kontu hartzaietza zaila ire jakinaraztie. Ez dakit, bat ematek, oian ire ezerrez, Jose Joakin? Lizitazioa 4 urterako izango da, beste urte bete luzatzea egongo delarik, makineriaren amortizazioa berriz 8 urterako izango zela erabaki zen, eta pleguetan ere horrelaxe txartatu genuen. Kontu hartzailetzan beste irtenbide batzuk aztertzen egon ginen, baina ez genuen legearen barruan hoberik aurkitu. Lizitazioaren prozeduran ez dugu akatsi ikusi, beraz, esleipen proposamenaren eta dokumentazioaren errekerimendurako alde bozkatu dugula. Eskerrik asko, Jose Joakin, Asier? Ez? Bale. Orduan bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak?
Kontra? Abstentzioa? Vale, onartuta. Unai, bozkak mesedez? Aldeko botoak, EAJ, Azkoitia bai, eta PSE, abstentzioa, EH Bildu. Beraz, onartuta. Hirugarrengo puntue. Azkoitiko udalerrian etxez-etxeko laguntza zerbitzua ematea xede duen kontratuaren lehenengo luzapenaren onespena. Zerbitzu hau 2008an esleitu gendun eta esleipena garai hartan izentzan 2 gehi 3-reko. 3 hoxek urtez urte luzetzeko aukerikin. Orduan, lehenengo 2-ek pasau die eta oin proposatze deuna da lehenengo luzapena ekie eta hori dakarkiu ezakit. Bat ematek zoz esateko? Ez? Bai, Jose Joaquin? Erabiltzaile guri behintzat ez digute kexarik azaldu eta horrelakoetan egin ohi dugun bezala alde bozkatuko deula. Eskerrik asko, Asier? Ez. Irizpenin jartzen bezala ordun, lehenengo puntue da urtebetez luzatzie, Azkoitiko udalerrian etxez-etxeko laguntza zerbitzua ematea, kontratun prezisuk banakakueke bertan jarri eiteie, zematekuk izangoien, hirugarrengo irizpena da kontratun luzapenin iraupena urtebeteko izetie, 2008ko urtarrilen 9-tik, 2006ko urtarrilen 8 arte izango litzeke, eta, gaur egun daukeun enpresie, arreta zerbitzuak SL da, eta orduan, laugarrena da, arreta zerbitzuai enpresiei luzapenin berri ematie, eta jakinaraztie, gexenez 15 epien kontratun luzapena elektronikoki sinatzeko errekeriko zakola. Bosgarrena da, luzapenan formalizazio iragarkixe Azkoitiko udaleko kontratu gilin profilin argitaratzie. 6. da, erabaki honen berri kontu hartzaietza departamentu ematie. 7. da, luzapen honen oinarrizko datuak sektore publikoko kontratuen azaroaren 8ko 9/2017 legearen 325 artikuluak xedaturikoarekin bat sektore publikoko kontratuen erregistroari jakinaraztea, eta horitxe da, bozketa jarriko duen orduan. Aldeko bozkak, aho batez, onartua. Laugarrena, 2008 ekitaldirako Azkoitiko udala, Zubiaurre Elkargune Institutua, Azkoitia Lantzen S.A.ren aurrekontuak eta aurrekontu kontsolidatuaren hasierako onespena. Iruditzezat puntu hau izangoala, gaurko luzena, eta aurrekontun proposamenakin gatoz. Orduan, aurrekontun proposamenak emendakin partzial bat eukidunez, lehenengo emendakinen landuko deu, eta gero ondoren ja aurrekontukin sartuko gea. Emendakine Azkoitia bai taldiek sartu du, eta beraz, behai pasauko xotitze emendakine aurkeztu da zen, eta gero, beste talde danok hitzeteko aukeri eukiko deu emendakinei buruz. Jose Joaquin, zuri da hitze. Gu emendakin hau zehatik aurkeztu deuna saltzie garrantzitsu irutzako eta horretan ahaleginduko gea. Aurreko urteko aurrekontua kontutan hartuz aurkeztu ditugu aurtengoak. Aurreko urtean, denon artean adostu genituen partidei lehentasuna emanez, Azkoitiarrei emandako hitza betetzeko asmoz. Aurten ere gure ildo nagusienak ez ditugu ahaztu, ingurumenari, euskarari, eta herritar denen parte hartzeari tarte berezia eskainiz. Legeak eskatzen dizkigun energia berriztagarriak sortzeko eraikinak bultzatuz. Herritarrak euskaraz irakurtzera animatuz, eta nola ez, herritarren parte hartzea sustatuz, etorkizuneko politika aldatzen saiatuz. Erronka handiak dira, baina aurrera pausoak ematea eskatzen dutenak. Bestalde, aspalditik eskatu izan gaituen etxebizitzaren arazoa areagotzen ari da, eta gure herriak gune tentsionatu izendatzeko baldintzak betetzen dituela jakinik ez luke arazoa ekidin behar. Alde zaharra usten ari zaigu, baina ez dago etxebizitzari garrentan. Ingurumenean, euskaran, parte hartzean eta etxebizitzan zentratu garela, alegia. Beste alderdiekin ere bildu gara eta egin dituzten proposamenen batzuk ere interesgarriak iruditu zaizkigu. Urtero bezala, udal gobernuak aurkeztu behar izaten du lehen zirriborroa eta egingarriak iruditzen zitzaizkigun proiektu batzuk aurkeztu zizkigun,
baina horreko urtean adostu eta gauzatu ez direnak alde batera utziz eta hori ere zuzentzen saiatu gara. Bilduk ere egin ditu proposamenak, noski, partida berriak non gehituko lituzketen azaldu digu besteoi, baina partida horiek gehitzeko zein partida kendu azaltzea ez dute lortu. Dena den gure partetik bere ekin bildu, aurkeztu zizkiguten ekarpenak gure proposamenean txertatu, eta aurrekontu orekatu bat aurkeztu genien. Lehen bileratik adostasun osoa lortu genuen. Alde bietako proposamenekin aurrera egitea erabaki. Udal gobernuak esaten zuena esan, bilera horretan alde biak aurkeztu genituen ekarpenak, udal gobernuak aurrekontu berrian txertatuko ez balitu, alderdi bien ezezko borobila jasoko zutela ziurtatuz. Baina 24 ordu ere zuen iraun batzuen hitzak, hurrengo eguneko batzordean erabakitako dena hankaz gora jarri baitzuten. Azkoitia bai orduan eta bai orain eginiko proposamenak egokiak iruditzen zaizkigu eta hori defendatzeko asmoa dugu. Guk ez dugu inoren aginduri jasotzen, hori bai. Bilera hartan herritarrentzat onuragarria iruditzen zitzaizuena, zergaitik ez den hurrengo egunean garrantzitsua ezin dugu lertu. Azkoitia bairekin zenuten adostasun oso alde batera utzi, eta zeuen esanetan, herrirako proposatuko ez zenituzketen aurrekontuak zergaitik babesten dituzuen jakin nahi genuke. Gurekin bildu zinetenean, AEK-ako lokalari etorkizunera begira arazoak ikusten zenizkioten. Egoitza urruti dagoela eta herriko eraikinen azterketa egitea ezinbestekoa zen. 2008an aurrekontu parte hartzaileen prozesua bukatu ostean, jarraipen egokia emateko, udalean teknikari baten kontratazioa garrantzitsua iruditzen zitzaigun. Kontseilupetik aldizkaria udalaren kutsutikat euskara hutsean zabaltzeko saiakera egitearen alde azaldu zineten. Azken urteetan, gabonetako argi gehiago jartzeko azpi kontratatzen den enpresari ematen diogun dirua, herriko merketariekin adostutako ekimenetan gastatzea ondo iruditzen zitzaizuen. Orduan, zer aldatu zen hurrengo gunean. Hau dena azaldu eta ahaztu eta zer bultzatu zaituzte zuen aurrekontuak ez diratekeena onartzera. Hauteskundeetan esan genuen ez ginela beste alderdiekin fidatzen, giltza ginela zioten eta diote oraindik askok, baina gure udalean gure giltzak irekiko duen sarrailarik ez dagoela pentsatzen hasia ginen lehen ere, eta denbora pasagala pentsakizun horiek errealitate bihurtzen ari zaizkigu. Udal gobernuak gehiagorik ez duenez, bai batekin o bai bestearekin adostasuna lortzeko ez du oztopo gehiegi jartzen. Helburua udal gobernuan jarraitzea da eta horre dakarren boterea alden heinean aprobetxatzea. Ikusi besterik ez dago, proposamen batetik bestera, nola txertatu dituzten 550.000 euro, Azkoitia Lantzenera bideratzeko noski. Pasaden urtean, ia 4 milioi euro jarri zituzten Txanon Errekan eta aurrera begira beste 1,5 milioi inguru jarri beharko direla onartuko duzuela dirudi. Urte askotan izan du EAJ-PNV gehiengo osoa eta bestela Ezkerraren babesa. Gaur egun ez dago gehiengorik eta horrek beste erabateko gobernantza eredua martxan jartzea ahalbideratzen duen arren, ez dugu lortzen EAJ-PNV eta EH Bildu beraien betiko politiketatik mugiaraztea. Herritarrari azalpen gehiegi eman gabe erabakitzen duzuen on gastatu inbertsiotarako erabili daitezkeen dirurik gehientsuenak. Hauteskundeetan denon arteko udal gobernu bat proposatzen genuen guk, eta badirudi elkarren sintonia honean zabiltzatela. Posten gara, baina gure helburua politika aldatzea zen eta ez berdinean jarraitzea. Labur bilduz, EAJ-PNV-ek EH Bilduren babesarekin berdin jarraitzen duela, 2008ko moloponi jokoan, eta EH Bilduk gurekin biltzen denean dena aldatzeko gogo bizia agertuz, baina ondoren politika berberak egiteko babesa emanez, biak ala biak goiti dituzten ereduei amen eginez. PS Euskadiko Ezkerra urtero bezala zebrabide, espaloi eta asfaltoari garrantzia handia eman dio. Baina horreko urtean garritako partida gastatzen ez badira, guk ez genion diru gehiago ipintzeari zentzu handirik ikusten. Kontutan hartuta horrelako ekintzak askotan kreditu aldaketa bidez egiten direla. Beste proposamen batzuk, ikas materiala erosteko diru laguntza sortzea, karamanak aparkatzeko gure bat egokitzea,
liburutegi librea eta txakur parkean jolasak eta iturria jartzea, beste alderdiekin landu eta adostasuna lortu ezkero ez ginateke kontrasalduko, baina beste partida batzuei lehentasun gehiago ematen diogu eta ueman jarraitzeko jarri beharreko partida kentziarekin ez gaude inundik inora ados. Aurreko urtean adostuteko herritarrekin komunikazioa erraztuko lukeen aplikazioari eman genion gure baiezkoa, beste partida batzuk geuk ere aurretik jarriak baikenituen. Beraz, eta eman dekainera noa, aurretik esan da bezala, udal gobernuak gaur hemen aurkeztu dituen aurrekontuak ez dira oposizioko gehiengoak adostutakoak, gure ustez, EH Bildu eta Azkoitiabaik elkarren artean eginiko bileran lotu genituenak falta dira. Hau da, Azkoitirako aurrekontu hobeak posible direla garbi dugu eta emendakin bezala onartzea, oraindik posible direnez, azken unera arte saiakera egitea erabaki dugu emendakin partzial hau bozkatzera ekarriz. Aurrekontu parte hartzaileak bultzatu ditugu. Alderdi denon adostasuna lortu dugu. Baina garbi dago teknikari bat dagoen udaletxetan, beste indar bat duela parte hartzeak, beste jarraipen bat egiten zaiola. Beraz, teknikari baten beharra ikusten dugu eta urte bukaeran kontratazioa burutzeko 8.000 euro jartzea aurre ikusten dugu. Udaletxean tekniko baten kontratazioa posible izango ez balitz, programa baten bidez kontratatuz. AEKak ere aspaldidan ditu lokalarekin arazoak, aurten behin-behineko irteera bat eman zaio, baina etorkizunera begira ikusgarritasun gehiagoren bila, toki egokiago bat aurkitzeko asmoz, azterketa bat burutzeko 7.000 euroko partida bat ipintzea proposatzen dugu. Egoitzan psikogeriatriko gunea berritzen ari dira, baina egoera horretan ez dauden egoiliarrak herriko erdigunean askoz ere hobeto, alaiago, egongo liratekela ez dugu inongo zalantzarik. Lagun eta senideen bisita gehiago izango lituzketela iruditzen zaigu, beraz, onura gehiagoz gozatzeko aukera. Kokaleku egoki bat aukeratu beharko dugu eta horretan adituak direnak, kokaleku horiek identifikatzen laguntzeko 15.000 eta 500 euro jarriko genituzke. Ondoren, gehiago sakontzea erabakiko bagenu, aurrerantzean, ahal izango balitz, denon artean erabaki sendoagoa hartuz. Baina, diru hau jarri ahal izateko beste nobaitetik kentzea eskatzen du, aurrekontuen oreka ezinbestekoa baita. EH Bildu alderdiarekin izan genuen bileran guk kentzeko aurkeztu genizkien bi partidekin ados agertu zitzaizkigun, eta horiek dakarzkigu. Gaur egun ingurumena eta energia trantsizioari eman behar genioken garrantzia kontutan hartuz, ezin dugu urtero gabonetako argi gehiago jartzen jarraitu. Eta badakigu gastu gehiegi ez dutela argi horiek. Baina udaletik eredugarri izan behar genuke eta guretzat ardugaragabekeriak diren ekintza hauek mosteko ordua aspaldi iritsi zela deritzogu. Gauz bat da gabona ospatzea eta bestea kontsumismoa bultzatzea. Oposiziotik garbi geneukan, herriko merkatariei behar bada ez hitzaiela erabaki egokia irudituko. Baina diru hori beraien esku ustea proposatu zen bilera hartan, baldin eta beste ekimen batzuetara bideratuko balute. Momentuz, plaza berri, balda plaza, herriko plaza eta beste hainbat tokitan jarri hori diren argiekin nahikoa dela iruditzen zaigu, soilik azken urteetan azpi kontratatu dituztenak kentzea eskatzen dugu eta horren kostea 15.000 eurotik gorakoa da. Eta bukatzeko, parea falta dira hondik, bestalde kontsegupetik aldizkaria kentzeko eskariarekin gatoz berriro, eta aldizkari hori argitaratzen gastatzen ditugun 8.000 euroak independentzia gehiagorekin eta euskara soilean argitaratuko lukeen elkarte batekin hitzarmen bat sinatzeko ahalegina egitea proposatzen dugu. Eta azkenik bai, guk naiz eta ekimen polita dela onartu, txakurren parkean jolaseak eta iturria jartzeari baino garrantzia gehiago ematen diogu aurretik aipatutako parte hartze, AEK eta egoitza herri erdira ekartzeko partidei. Aurrekontuan proposatu duzuen txakur parkeko 7.000 euro horiek kendu eta Azkoitiabaik proposatzen dituen hiru ekimen horietara bideratuko genituzke. Eskerrik asko, Jose Joaquin, emendakinea bakarrik etzea zeiniu, relato zu esplikau duzu, gero guk eukiko deutartie batek
gure relato zue esplikat, Vale. Orduan, emendakinei buruz, Janire, bai? Bueno, emendakinien aurrekontun proposatzen gai bat kentzie proposatzen zute, beraz guk ezin dugu hori babestu da kontra bozkako du. Eskerrik asko, Janire. Asier? Bai, bueno, nik uste bi bilera paralelotan neon ginela. Adostasun batea iritsi ginela esateko, bueno, baina, bueno, bai, gu bai azpimarran genuen eta testua gaina idatzitea prestautekarri dugu zentzu hortan, bilera hortan oso sintonio hona eduki genula, eta, bueno, aurrekontu izatean partida gexenetan adoz geundela baita, baina guk ez genuen inugo konpromisoa hartu, aurrekontuek alkarrekera aurkeztuko genitula. De hecho, taldeko zinegotzitatik ginen 6 jun ginen 3, hitzein genuen, geure hartin, eta lau, eta hartu berreko erabakiak hartu ditugu. Bueno, pixketa nahazketa ondia egin dezu, baina ez dut uste EH Bildu goitikena intzei duenik igarileguko espaloie konpontzeko, parke estali bat berdeula zaiteko, trantzizio energetiku neguzki plaka nun ipini berditeun erabakitzeko, liburuteiko proposamena nun egin berdeun erabakitzeko, LGTBI plana egin berdeun ez, hori askotiko EH Bilduk bere udalgintza taldin erabakitzeu, eta guk gure estrategiz eta gure hilduek geuk erabakitzeu. Danaen, azpimarra dut, harreman sintonio honi juntzala, eta guk ez deula baztertzen ez da ere, alkarlanin jarraitzie, eta urrengo urteak gore, beste aukera batzu baldin maude, baztertzen jarraitzie, eta gure partetik behintzen date hoxeanak irikitea daude. Oin bestetik izan dugu, baitare egin dugu rondakin adostasunea iritsi ginela EAJ-akin, aurrekontu hauek aurrea ateatzeko, eta, bueno, beti izan dugu bezala, guk hartu dugu konpromisuk bete ikiteu, eta aurten erabaki dugu, EAJ-ak aurkeztu izkiunakin, eta guk proposauteko aldaketak onartu ditu benez, abstentzioen bidez, aurrekontu hauek aurrea ateatzea. Zanaet, hilabete batzu lehenuo, tasa eta zergan zeakin, ingen ituen beste lau bat bilera, askoitea baikin, eta, bueno, ez ginen adoz jarri, PNV-ekin adostasuna iritsi zineten, da, bueno, eskauteko dana eman ziuzten, eta, bueno, garbi ikusi genuen plenu, baina gure partetik ez dut uste olako erazoi jaso zenutenik, bakoitzen librea nahi duen irakurketi iteko, eta ondo irutzeza zentzu hortan, baina, bueno, guk ez dugu ikusten inungo, guk, de hecho, ados gaude proposau ditotzuten zehosekin, baina esan detan bezala, esandako hitze bete ite dugu, eta oingo honetan azten niongo geha, dana ala urtin zier zeuget azketzute 3 batzorde informatibo hosek, eta urtin zier aukera baldin mao, bai teknikaxena gure ustez garrantzitsu bala, eta aukerie berko lukela baita ere teknikaxe kontratatzeko eta aurrekontu parte hartzailekin aurrea zeitzeko, osa goze egoitzan ikerketi azterketi egiteko gure babesa eukiko, zentzu hortan. Baina emendakinek kasu honetan azten egingo geha, ze erabaki bat hartu du eta hartuteko erabaki hori bete egingo du. Eskerrik asko, Asier. Bueno, gure turno da. Bueno, ni aurrekontukin gero sartuko naiz. Ezango deuna da guk emendakin honi kontra bozkauko xeula. Proposamena eintzanine, egixe ezan, zuek aurkeztu zenuten proposamenin kuadrautea saltze zenuten, eta ze partida gehituko zenituzken, eta ze partida kenduko zenituzten ezatzen zenuten garai hortan, partide hauek bi behintzet horra saltze zien. Hirugarrena, Janirek esan duen bezala, behasek indeko ekarpen baten, ekarpen hori kentze zute, ezta? Eta jartze jo zutenak, zira batin txokau indiu be, porque ez lehenengo proposamenin, eta ez biharrengo proposamenin etzin azaltzen osek. Eta oin, ikusi diteunin, esan dugu, bueno, beste eskaera batzuk indatozuin. Orduan, bueno, ez adoze onda kentzeien bi partidatan, eta 3 urtein esango dugu, osea, porque, bueno, iruitzezaku txakurrenare, guke PSI kinu bat eiteko, gure aurrekontu proposamen berrixen zartu ingendun hori, orduan, jake zartu ingenun, etzako iruditzen hori kendu inberdeunik, eta inolaze beste bi partida kentzin aldekuk ez gea. Alde batetik dauzkeu konsejupetik, ki hori iruditzezat, lehen gaurtin adostasun batea iritsi ginen, 6-iken 3 jitsiko genitula, hitze bete indeu, momentuz bidauzkeu atata, 3. ontxe prestako deu ateatzeko urtarrilien, eta berriz insistitzen segitzie,
urtero, aiketa zeuena lortu arte, porque hori bai ikuste deu, osea, ordenantzakin, zeak esan duen bezala, azierrek esan duen bezala, zuekin nahi hau ginen adostasunea, ordunez, esan ez ustenik balixo, ordenantzak atatzeko balixo izen zenuten, baina bai egixe da, ordenantza hosek onartu ahal izeteko, dana eman berri zen gendula, eta emateunez, zuekin adostasune pixket horti dijuzte, eskatze zuten dana ematezatzute, o bestela oso zaie da. Aurrekontun, biharrengo proposamena intzen dutenien, ikusi genuen berrize, zeuenakin hortxe insistitzen zenutela, eta orduan bire bat ikusi gendun, igual, EH Bildukin hitzeiteko eta be hauekin adostasun batea iatzeko, eta egiz ezan, ordenantzakin zuekin aiau ginen bezala, ingo hontan EH Bildukin aiau gea adostasunea. Eskertze deu, aztentzixu iragartzie emendakin honire, behosek emandako hitze, guk adostu genitun aurrekontuk proposauko iteulako ondoren. Ordun hori esan da, guk kontrabozkauko xo emendakinei. Ez dakit, zeo zer nahi dezu esan? Bai. Igual, jak azkena zeu zain dizun, adostasunea jauzineten ordenantzatan gurekin, baina adostasune EH Bildukin zauke duten ordune. Denboratan ibilizin okerretazea, eta adibidez, herritarren ibixek eta hoxek, guk eskatze gendun ez isotzie, eta zuek alkarrekin hori adostute zauken duten isotzeko, eta beste isi dana. Bai, nola ez ez. Bai. Zuek ordune 3 bateko zea, eta, 3 aldiz gutxinez ginen zuek izatea ibixia herritarren ez isotzeko, eta ez zaudutela ados zantzen duten. Hori ba. Eta gu hori, eta azkenin gu hori onartu gendun EH PNV-ekin, zuekin, etzalako pixatzen, zea bozkauko zenuten azkeneko unin, eta hola espaldima... Baina ez esan adostasune honik? Adostasune zauken duten zuek? Nola gongo ama adostasune? Adostasune, hau kontra etzauren, ibixe isotzeko alde zauren hau, eta hau zueke bai? Nola kontra etzauren? Gauz bada bakoitze zen nahi duen, beste gauz bada elkarrekin itzein aldeun eta adostu aldeun. Hori diferentie da. Osea, berdin ezatia ez da adostasune gutxia. Ez, bale. Adostasune itzein da akordixo bat egiriztean, eta besti da, hau dozeola egizu, daukezu kriterixun arabera, kriterixo politikun arabera. Baina horrek ez du zan, itzein deza honik adostu za honik zu insinua dezu bezala. Gauzek garbi izan. Bale. Gauze hortan, eta ordenantzatan, geuzek esotan zauren zuekin ados, gurekin baino. Hola bai? Aziran indeko proposamenetan geixo koinziditze gendula behosek indeko proposamenak eta gurik koinzidiu? Bai, adostasune lortzeko ordie ez du balixo koinziditzik danakin lortu bertzan adostasune, eta hori hitzeitea ez ginen nahi hau. Baina, ez zat iruditzen oin ordenantzatiken hitzeiteko momentu edanik. Osea... ordenantzana zeu eta ez duana. Ez, nik ejemplo bezala... nik ejemplo bezala jarri dut esan dezutelako giltzietzeatela, eta zuekin akordixoik ez dela lortzen, ez, lortzea, lortu gendun. Ordenantzan, adibide jarri ezu, beste, zuei erantzuteko, zu esatezun bilera paralelo hartan, olakuk esan zituzten. Ez badizkigute proposamen denagon hartzen, ez bozkatuko dugu. Gehiengorik ez dute, baina berdin gobernatzen ari dira. Olaz dago jarraitzerik. Horrelakoak entzuten ditugu zuen partetik, baina ondoren atzera egiten duzue. Nola da posible, arratsaldeko 8 galdera, irten bilera batetik, eta ados geurela partidanakin agertu, eta urrengo unin, badazpana telefonoz deitu, ez gehalako pixatzen, Donostiara heltzen nahi zinela erantzun, eta egualdiko ordu bat eta erdi, ordu ise galdea, zeu deitu esanez, horreko unin engendula bilerie, 6 lau behintzetan gaurela, eta gehiengo zuzauken dutela, eta horrek aurrea jarraituko zula. 2 ordu berandu berriz, etorri zineten ona, batzordea, eta dana hankazgora jarraitzen duten. Ez da egigundik zehatik, zeu jaingo zu, zepa dauzan Donostiken. Eta, esan gauz bat ekezuela, baina geho, beste erabaki batzuk hartzaik zuela, eta gaur ere hori erakuste dela zuen ekintzek.
Igual gogorra izango zaizue hau dena entzutea, baina guri garrantzitsua iruditzen zaigu herritarrari horrela zergaitik jokatzen dugun azaltzea. Oposiziotik zergaitik egiten zaigun ezinezkoa proposamen gehiago bideratzea. Eskerrik asko, Joaquin, por alusiones, ezta? Hasier? Ez naiz luzoko, bakarriken ez dola gexi hartzen, kritika politikoa da, eta hemen hortako gaude, hasi bagoitze bere iritxe bateu, eta bagoitze bere eragixe hartzen du, eta bagoitze bere estrategixe jarraitzen du. Orduan, zentzu hortan, ez naiz hartuko ez da baidan, baina, guxe, basimaz. Bueno, hori esan da, emendakine bozketa jarriko deu. Aldeko bozkak? Aldeko bozkak? Ai. Kontra? Abstentzioa? Unai, emaitza mesedez. Aldeko botoak, Azkoitia bai. Kontrako botoak, EAJ eta PSE. Abstentzioa, EH Bildu. Beraz, ez da onartzen Azkoitia bai aurkeztutako emendakina. Bale, bueno, behin emendakine ordun ez onartute, udal gobernuk aurkeztu duen aurrekontue daukegoin tratatzeko. Bueno, Jose Joakinek egin du bere relatu eta hori nik nire relatu egingo aurrekontuna. Bueno, esango deu, hilabete terdiko prozesu luze badala, gure kasun aurrekontue. Lehenengo batzordia azaruk 14 egin gendun, eta hor udal gobernuk bere aurrekontue aurkeztuzun, ordureko lanketa bat egin de, kontu hartzaietzatik zarrerak aztertute, zarrerakin batea baite, bai pertsonaleko gaztuek aztertu, martxan dauzkeun kontratazizuk eta esleipenak berdituen gaztuek sartu, eta, horren ondoren, udal gobernu honeke talde bileria intzun, eta danon artin adostu gendun, inbertsiotako partida berrisek zein izango zin, eta baite, diru laguntza desberdinetan, igoera ikiongo altzan, hobetzan egongo. Orduan, azaruk 14, aurrekontu hori aurkeztu gendun antolakuntza batzordien, orokortasun batin aurkeztu ziren aurrekontuek, eta gero ja azaruek 18 eta 19 beste 3 batzordiek eintzien eta batzorde bakoitzien esplikauzien dakozkixon aurrekontu danak. Horren ondoren, azaruek 21 beste antolakuntza batzorde bat egin gendun, eta hor alderdi bakoitzek bere ekarpenak etxeko aukerie eukizun. Egixezan, batzuk batzordin bertan aurkeztu zituen, beste batzuk pixket berandu bialdu zituen, baina, esango deu, azaruek 23-24 aldeako beste alderdixen ekarpenak bagen euskela. Orduan, behin ekarpen danak eukite, udal gobernu honek eintzuna izentzan ekarpen danak hartu, eta azaruek 25 alderdi danoi proposamen berri bat aurkeztu genizuen. Proposamen berri horrek, enik ustet, alderdi danok eskatzen zenituzten partida batzuk txertauta zauzkela, danak ez, baino batzuk bai. Eta 3 alderdixek eskatzen zenitunen partida batzuk zauzkeben sartuta. Aurkezpen hori egin gendun, eta azaruek 28 antolakuntza beste batzorde bat euki genuen, eta batzorde hortan, zuek eukizenuten zeuek ekarpenak etxeko aukerie, o beste proposamen bat etxeko aukerie. Aktan jasota dao, akta hori onartute dao da, eta akta hartan jartzeunez, janire talde sozialistik ondik taldin hitzetxek ezauela, eta etzun ezerre aurkeztu momentu hartan. Azkoitia baik proposamen berri bat aurkeztuzun bere aurrekuen antzekue, bakarrik, beste partida batzuk gehitute. Eta EH Bilduk esantzuna izentzan, ondo ikuste zebela guk eindeko aurkezpena, baino faltan botatzen zituela partida batzuk. Orduan hori ikusite, udal gobernu honek eintzuna izentzan, ikusite Azkoitia baik eintzun proposamena oso aurrekun antzeku ezala, eta berrizea izala ikutzen partida batzuk aurrekontukuk guri etzizkunak interesatzen, eta ikusite bate, EH Bilduk aurrekontue orekaute etzun aurkeztu, eintzuna izentzan proposamenak eintzitun, eta aurrekontue normalin orekaute aurkeztu berda, inberdana, baina behorreke eman zion bentaja pixket,
ezerrek kendu etzen uten ez eken, zuekin adostasunea iatzeko, geuk adostu genuen, geure taldin adostu genuen, ze kendu leike gendun, zuek faltan botatze zenuten hori, zartu alizeteko. Eta alaxe egin gendun, faltan botatze zen hori zasau ginen sartzen, berriz elkartu ginen, beste puntualizazio batzuk ertentze ben, biharrengo proposamen hortane zeudelako, lehenengo proposamenin igualetzauden eskaera batzuk, baina zentzuzkuk iruditu zizkun, eta holaxe, proposamen berrixe luzau genizuen zuei, bai izango deu aurrekontuek organo desberdinetako partidatatik aparte eta memorixen azaltzean bezala, bai hartu deu konpromisue, lehengo urtetiken etxeke geldiudinak datorren urtea txertatzeko konpromisu hartu deu. Bestalde bate aurrekontu honek partidaik ez eukiarren azterketa batzuk eiteko konpromiso batzuke hartu die, eta bate aurre ikusi diteu 2008ko gerakine kalkulatze deunien, beste inbertsio estrategiko batzuke jarri diteu. Orduan, pixket memorixen, hau izen da pixket nola juntzan prozesue gure ikuspuntutiken, behin zuekin zuen astentzisua doztu gendunien, esan gendun herrixeire jakinara zingo ginola, herrixek aurrekontuk izango zitula, 2008kuek, eta guk nota labur batekin erten gendun, prentsa labur batekin erten gendun, eta zuek ez zeuen astentzisua iragarri zenuten, eta zeuen esplikazioak eman zen ituzten, ze partida onartu genizkizuten, eta zuen ustez, aurrekontu hau, mejora hau itezituen, nik esango nuke, osotasun batien aurkezte duen aurrekontuek, 3 hildo printzipal dauzke alde batetik, nik esango nuke, gizarte babeseko aurrekontu potente batzuk diela, gizarte zerbitzutako aurrekontuek reforzau eielako, eta hor gaztiekin daukeun zerbitzu ere datorren urtin esleitzi etokatzea eta horri buelta hundixe ematezako psikologi zerbitzu ezartute, eta nik esango nuke erdun gizarte babeseko aurrekontu potente batzu dauzkeula alde batetik. Transizio energetikoa ere aurre eiteko 2008an 160.000 euro jarri genitun ikastolako teiatuen plaka jartzeko proiektu hori egin dao eta ja esleitzeko birien dao, ja pliego teknikuek eta administratibuek bukatzeko daude. Guk hasiera batien proposau gendun urrengo eraikinek egokixek plaka jartzeko gurea frontoie eta bastartxoan zokixe die, eta guk hasiera baten aurre ikusi genuen aurrekontutan 2008an proiektu eikie, eta gero, behin proiektu egin da gero, partide bat jartzie gerakinetiken, hor plaka jarri alizeteko. Bildun eskaeri esan, 120.000 euroko partidie jartzie ja hasieratiken, horrekin aurrea segitzeko, baina ez bakarrik plakakin. Liburutexene ikustezan, hor eraginkotasun energetikun aurrien, inbertsio batzuk egin leikela udal eraikinetan, bertane hori, energetikoki hobi hauek izeteko, eta efizientzia hauek izeteko, eta adostu intzan atzenin, eta orduan partide horire jarri egin da, eta nik uste hor transizio energetikune bultzada bat emate xoula horrekin, eta gero, inbertsio desberdinek sartu diteu, eta igual aipatzekotan sartuko nituzke alde batetik, San Martinene, aparkalekukin daukeun arazue ikusite, 1.000 euro jarri die, hane aparkamentu bat atontzeko, eta pixket euneko eunin ezingo zeu eman irtenbidie, baina irtenbide bile behintzet azten-azteko. Bestalde, Azoka plazako eraikinekin, nez funtsekin eukideun dirulaguntzikin eraberritzei eman dixou, baina ikuste dugu ondiken zerbait falta zakola, eta azera batin 150.000 euro aurre ikusi bagenitune, bestin ekarpenak sartu alizeteko hori 75.000 eurotan utzi deu, eta iruitzezaku hor masekin eta barruko puestuek eta atontzeko horrekin aiauleik ezakula, eta 75.000 aurre ikusi diteu. Bestalde, proiektutan atletismoko piztie eitekore lehengo kokapena erabaki inberko dugu, baina proiektu eitekore partidie txertau egin da, eta buru zain naiz, eta iruditzezat buru faiau ingotela, eta ez dut ezan azira batin, udaletxeko aurrekontue 18.360.000 euroku edala, eta jungo nahi zoin pixket gexo
xeetzen, ze gexo sartu deun, ez? Alde batetik, ogazuna eta personalien langileen soldatak 2% igotzi aurre ikusi deu, 2,5 barkau, UEMako ekarpenare 3% onartu du UEMak isotzie eta iso indeu horire, 16.500 Uizako kapital handitzeak ore jarri deu, aurtengo tokatzezakun 1,5 ekarpena, eta bestalde, Naguzia 80 eraikinen beko lokala erosteko partidie 2008 108.000 euro jarri bagen itun, ondik ez da egikaritu hori, eta espero deu eraikineia bukatzea da olako 2008 engoala, baino aurreikusi diteu 49.000 eta 500 inguru euro, diferentzixe da, beste diru laguntza bate jaso debe foru aldundikue, eta horrek guk lokalatik ordaindu berrekue jetxi eteu, eta horreatik jarri deu kantidade hori. Hirigintza arluei dagozkizon proiektu nagusinek esan ditut, bidiek asfaltatzeko eta espaloietako 106.500 euro jarri diteu bate, plakana esan dut, transizio energetiko bultzatzeko 105.000 euro jarri diteu, eta bate, hor proiektu bat egin bagen euken, aurrezkolako berdegunie atontzekore, eta horrakore 100.000 euro jarri inditeu urten. Hori aurrezkoli eskatzen nahi da, azkeneko urtietan horrekin bukatzeko, eta jarri inditeu. Eta lehen esan detan bezala, 75.000 euro azoka plazako. Kirolak eta festatan aurten aldaketa bat egin deu, eta lehen festak eta kirola batea zeuden eta dana organo bat zan, eta aurten biten banau deu. Orduan, festatan, iaz baino, 2.000 euro geso jarri diteu, batiz bat, Andramasek, reforzau diteu, diro geso jarrite, ekintzak geso einal izeteko, azken urtetan eunin zierreko ekintzie eskatzeu jendiek eta herritarrak, eta hose reforzatzeko jarri da diro geso. Kirol arluei dagokizonez, bere organo horrek 1.000.000 eta 53.000 euroko aurrekontua izango, eta iez baino 59.000 eta 100 euro geso die. Alde batetik esango deu, kiroltaldiei emate zaizkon diru laguntzak, dakiusten bezala aurten onartu diteu oinarri berrisek, eta horreke diru laguntza partidie gehitu egin du. Kultura eta gazterisei dagokizonez, 2008 1.314.000 euroko aurrekontue aurre ikuste xo, iez baino 68.000 euro geso. Hemen partida berri bat zartu deu, askoitxisek, parrokixen organo, danak ezatebe bakarra eta bakarrenetako daukeula, eta bere estilun bakarrenetakue, eta bai horri ikuste deu, organo horrek berritze lan bat berdula, eta hortako aurre ikusi diteu, 30.000 euro aurten, baina bai ikuste dugu hor datorren urtin, hitzarmen bat oin berra daula, laburtin, aiatzegean dara berritzea daukeun altxor hori, ez? Bestalde bate, herritarran eskaera bat da, eta datorren urtin gai gehan egikaritzeko, datorren urtin gomazko erraldoi txikiseken nahi die ateatzie, herritarrai, gero saldu alizeteko. Bizkargi musikazko lieire, 10.500 euro geso aurre ikusi dizkou, bertane haidie birboldaketa bat ematen, koroko zuzendaxere eta bandako zuzendaxere bertatiken kudeatzealako, eta 2008 1.000 euro jarriko izkou, emango izkou. Libruteiko programake 7,7 igueri eukidu, eta musika eta atzerdiek italdixetakore datorren urteako 211.000 eta 300 euro aurre ikusi diteu. Hezkuntza eta euskara arluei dagokizonez, iez baino euskara arluek 19.000 euro geso izengoitu, eta bate daukeu nabarmentzekue logopedia zerbitzuk kostetan izendu nigoeriatiken, partida horreke 20.000 eurotiken 50.000 euroa isotzea. Esango deu logopedia zerbitzua ikastetxeei eskaintze xoula, ikasliei eman alizeteko, zerbitzua askoitiko udaletiken kudeatzea, baino hitzarmena dauzkeu bai zeztu eta bai aspetiko udaletxiekine, eta zerbitzu hau 3 herrixetan ematea. Orduan, guztire euskara arluek 210.000 euroko aurrekontu eukiko. Nabarmenduko dugu hemen bate, ukatei dirulaguntzi ere, azkeneko urtetan izoztute eukideu dirulaguntza hori,
Eta aurten 10.000 euro gexo emango zaizko, bueno, 2000 datorren urteako 10.000 euro gexo aurre ikusi diteu, eta gero esangotan bezala, kredito konpromiso bat hartu da baite, datorren 2 urtetan urteko 5.000 euro gexo isotzi ere bai. Eta baite hemen aurre ikusi deu dirulaguntza lerro berri bat, AEKai emateko 5.000 euroko partidie jarri da. Gizarte ongizaten, lehen esan detan bezala, nabarmentzekue etxezetxeko laguntza zerbitzuek izango unigo erie, 115.000 euro gexo eukikoitu, erabiltzaile kopurue goraka dijuelako eta ondo balorauteko zerbitzu bat dalako. Eta lehen esan detan bezala baite, gizarte zerbitzu giza ezitzailea eta psikosoziala ere, bueno, datorren urtin lizitatik tokatzea, eta hor teknikuek azterketa bat egin du zerbitzu horrena, eta aurtengo 180.000 eurotik datorren urtea 273.000 euroko aurrekontue izango. Berdintasun da prebentzio arlue dagokionez, 2008an 217.000 euroko aurrekontu izango, 102,6ko igoerikin, berdintasunek 9.000 euroko igoeri eukiko eta prebentzizuk 11.000 euroko igoerie. Nabarmenduko dugu hemen alde batetik Azkoitiko LGTBI+ diagnostiku eta ekintza plana iteko 20.000 euro aurre ikusi diteula, hau izen da partida bat EH Bildukin adostu deuna baite, eta prebentzio kanpainatakore 8.000 euro gexo jarri die, bai ikastetxin adexizon prebentziotakore 2.000 euro gexo jarri dielarik. Alkatetzako partidei dagokionez, zail honek lehengo urtiekiko jatxiera nabarmena eukidu, eta motibuek nik bi esango nituzke. Alde batetik, Azkoitia 700 urte ugarrenako partidie amentzauen sartute, eta ja aurten bukatze deu Azkoitia 700ekin. Eta bestalde baite, lehengo urtin jarri genitun 1.000 euro aurrekontu parte hartzaileik herritarrak erabakitzeko gero 1.000 eurosek zertan gaztau. Horrei buruz esango deu, datorren urteako aurrekontu parte hartzaileik eiteko, formazio saso batzuk euki diteula politikuok, eta danon artin adostu deula datorren urteko prozesuen olakue izangoan. Orduan horren ondorixoz, aurtengo partidatik kontratazio bat esleitukoa, prozesu hori nola egin laguntzeko aholkularitza baten laguntzi euki daiun, eta erabaki deuna da, eta horire aurrekontuko, lehen esan detan, konpromisun hartien dao, behin prozesu bukatzean nien, que espero deula 2008ko irailineo izetie, gerakinetiken 300.000 euroko partide bat jartzie adostu deu, datorren urteko herritarrak aukerau dituen proiektu hosek aurrea emateko. Orduan, orokortasun batin, Azkoitia 700eako jarritxe zauden 80.000 eurosek eta 1.000 euro haueken dute, 180.000 euroko jetxiera bat eukiko luke partida honek, baina ez da inbeste jetxi. Zergatixe da, alde batetik gune tentzion hauek izendatzeko azterketi egiteko 19.000 euro jarri diteula, hori bai Azkoitia baik eta baike EH Bilduk eskatze zeben partida bazan, eta baite herriarekiko komunikazio hobetzeko partidie, zein deula, reforzau egin deula, batiz bat, parte hartze prozesu egiten nahi deun hau, aholkularitza honek, aholkaute komunikazioako eta herritarra mobilizatzeko ikuste deulako hor gexo berko deula. Lanak eta zerbitzuei dagokionez, orokorrien 5,82ko igoeri eukidu, eta haman nabarmentzekuk izango litzezke San Martin auzoko aparkamentuk, lehen esan ditutenak, 1.000 euro, Bazarribidetako seinalitikatakore 115.000 euro jarri diteu, parkik eta lorate sentzat 115.000 euro jarri die, eta bestalde, bai indeuna da hemen, azkeneko urtien alokairuko dirulaguntzak eta alokairu soziala bultzatzeko dirulaguntzak ez ditu herritarrak ezkau, hor egixe da jaurlaritzak eman etxeitula dirulaguntza hauek, orduan jaurlaritza eskatzetu jendik dirulaguntzak, orduan partida hauek kendu inditeu, eta, gune tentziona hau azterketa hori etxe deunin, etxe utze izezali da, nola eman leike eson, ikusiko deu eta jarri berdin partidak jartzeko prestutasun osue daukeu. Udaltzaingoko organuei dagokionez, 55.000 eta 200 euroko aurrekontu badauke, iez baino gutxixo, aurten ez deulako inbertzisoik aurre ikusten, herri alde zaharreko sarbidetako kamarak eta martxan daudelako eta beste inbertzisoik ez dixo aurre ikusten.
Ingurumen arluk 1,86ko aurrekontu igoerie dauke, eta guztire organo honek 2.202.215,07 izango ditu. Hemen nabarmentzekue datorren urtin tokatzeala baite udalerri barneko garraio zerbitzue urbanue bezala zautze deuna esleitzie, eta hor, 37.000 euroko igoera bat aurre ikuste deu, lan baldintzak igoe dielako, erregasen kostieke iso indielako, eta guztire 167.000 euro jarrikoie. Mankomunidadeko partidieke igoera nabarmena dauke, iez 1.311.653,04 jarri gendun, eta datorren urteako 1.654.915,07 ipintzia aurre ikuste deu. Hemen esango deu, atzo onartu genitula mankomunidadeko aurrekontuek aho batez bertan, eta guk eskauteko partidie jarri dugu. Lehen esan detan bezala, eraikin publikotako 105.000 eurore, eraikin publikotan transizio energetikoe bultzatzeko inbertzisuk 105.000 euro jarri diteu hemen. Hemen bai esan, azkoitia baike partida hau eskatzezula, 160.000 eurokin, gexo igual plakata bideraute zauen, hau igual orokorro hau ezan, hidraulik unare zehoz eskatzezan, daneako balixo du hau, transizio energetikuek dana ikutzeuta. Gero batxe jarri diteu 3.000 euro bielur elkartien sartzeko, hori bai azkoitia baik eta bai EH Bilduk eskautako partide bada, eta 7.000 euro jarri diteu txakur parkie atontzeko PSEek eskautako partidie. Eta hemen dikuste batxe informazio panelak, ekintzez betetako errixe daukeu, eta panelak txikitxo gelditze zaizku, eta panel hosek berritzeko EH Bilduk eskauzitun batxeen 18.000 euro, eta hosek jarri inditeu. Eta geuke jarri genuen partidie landarrurrek erosteko, da EH Bilduk eskatzen zitun, eta guk 10 jarri bagenitun hasieran, 25ekin aurkeztu deu aurrekontu hau. Eta azkeneko nik uste esango nuke 4 urtetan bezala, datorren urtine landalur zailen mugan digitalizazioekine jarraitzekore beste 50.000 euro aurre ikusteteu. Sustapen ekonomikoi dago kisonez, hemen irorgi berritzenek emateu hemengo partidaik haundine, eta 103ko igoera bat aurre ikusi da bertan, hau azte hartin euki gendun, eta irorgi lantzeneko aurrekontuk onartu genitun, aspetita askoitiko udalak, hau batez, eta, hau batez ez, azkoitia bai abstenio intzan, dokumentazizue pixke berandu bialdu zan, eta taldin lantzeko denbora gutxi eukizebelako, baina beste danok alde azaldu ginen eta onartute daude. Eta komertzio txikixe eta ostalaritzako programakore 12.000 euro gexo jarri diteu. Lehen esan detan bezala, hau edie organozka eta partidak eukiko ituen, eta gexen haundinek nabarmendu ditut, beste partida asko jarraipeneko partidak die, eta danok ondo ikuste genitun partidak, programak martxan daudelako eta jarri inberdilako. Baite aurre ikuste deu Floriako irisgarritasun fazikin jarraitzie, eta hor datorren urtien 5. fazien azterketie dalaba daukokixo proiektu eiki aurre ikuste deu. Asfaltatzeko kalieke, leko askotatik eskatzi izkube, eta hor plantxo bat eiki aurre ikuste deu, ikusteko zeini nundik hasi eta nola segiu. Kirolmai bate badao, eta kirol teknikai bate 2008an kontratau deu, eta, bisek harremanetan jarri, eta herrixen daukeu kirol taldeen bizibilizazio emateko ekintza bat antolatzi ere aurre ikusten aigea. Kirol taldie eta daukeun anistazun hori, biher ikusikoa, biher bai daukeu kirolai honenan aukeratzeko ekitaldixe. Eta batxe, lehen azierrek esan duen bezala, Santa Clara eta kanpo igerilekutako bitartin daon espaloi hori berritzekore, azterketa bat eiteko gaigean datorren urtien. 2008ko partida asko txertau ingoteu, autoelektrikun karga puntuk jartzie, horire ja martxan daukeu, komun publikuk ipintzie, alde zarra sustatzeko partidie lehengurtin jarri zanare txertau ingo deu, landalur publikun azterketi ere, hor, ze korredor ekologikuk ze landalur harrapatzeitun ikusi, eta landalur hosek erosteko
posibilidadi bal daudeno ez azterketa hori egingoa. Bestalde txertauko txeu batxe nola ez herri parte hartze prozesutiken ertentzeben proiektuek, batzuk ja martxan daude, baino beste batzuk ondik ez die jarri, eta hoseke txertau ingotxeu. Eta azkenik esan, 2008 gerakin bat eukitzie aurre ikuste deula, eta gerakin horrekin, bai guztauko liukela, obeintzet idatziz ala jarri diteu, atletismo pistan proiektu egin ondoren partidie jarri egikaritzeko, hor ikustet lehenengo erabakin berko dukela nun ipini berdeun. Gero txerloiene ikuste deu komunek eta aldagelak etxeko, horra igea kanpofueleko parte batin proiektutxo bat etxen, eta gerakinetiken hori etxeko gaigean, hor komune, egokituteko komune gaur egunien daukeu, alokaute daukeu, komun portatil hauetako bat, baina bertan ja fijo bat etxie izango zan, eta horrekin batea, tenizekuntzako aldagelak eta bulegotxo bat ipintzeko eraikintxo bat etxie izango zan. Nola ez, lehen esan detan, behin 2008 etxe deun herri parte hartze prozesutiken, aurrekontu parte hartzaietatik, herri hortik ertetze ben proiektuek aurrea emateko 300.000 euro ipintzeko konpromisue bate idatziz dao. Ikastolako patixoko proiektu ere inde daukeu, eta horire datorren urtin martxan jartze guztauko litzaiguke, hor pixkez zai gaude, hezkuntza sailek dirulaguntzak ateatzeitun, eta bainare dirulaguntzak ateatzeitunin proiektu preparaute daukeu, proiektu aurkeztu, eta emate joen dirulaguntzie ikusi, emateku dan, diferentzixe jarri baldimaleik edeu jarri, eta bai behintzet gure taldik lehen ez deu proiektu hori osotasunin dana batea egikaritzie. Bestalde urtero ite deu batek Gipuzkoako urakeke herrixen zier beharek eukitzeitu tubo batzuk aldau berrak, aspaldiku dilako, galbanizau edilako, amiantozku dilako, eta hor bai ikuste deu proiektu iten aigea Julio Orkijo ingurun badaola aktuazio bat egin berrekue, behasei interesatzezako eta horrekin batea guke espaloiek berritzeko aprobetxauko gendukena, proiektu eken nahi da, eta behin proiektu ekeanin ikusiko genuke zemateko diru kantidadi berdan, eta hori jartzie guztauko litzaiguke, eta baite, naguzia 80ko esan detan bezala, behin lokala eroste deuniene, ikusi berko deu, lokal horri zezalide emate xo. Hortiken aparte, esan detan bezala, aurrekontu honek 5 kreditu konpromiso dauzke baite, kreditu konpromisuk die, konprometio itegeala datorren urtetako aurrekontuk baite konprometitzea, eta hor dauzkeun 5 kreditu konpromisoek die 3 aurreti datoztenak, bat daukeu Azkoitia Lantzeni Lixibia hauentzat emateizkoun 95.000 euro inguroko kreditu konpromiso dauzkeu, ja 2006-en bukau iteana, que orduan 2008-en ikusin berko genduke beste kreditu konpromiso bat hartzea noez. Bestalde daukeu beste kreditu konpromisue Uizako kapital handitzina, eta hor ja 2008 gelditze zakuia, 2008 izango zan 3. partie, 105 geldiu ginen da, lauzatiten ingo gendula, 2008 ingo deu 3. eta 2008 gelditzea 4. Besti daukeu, kalegarbiketako lizitazizue, ontxe esan deuna, dokumentazio rekeriuko xeuna, hor inbertzixo batzuk eki aurre ikustea, eta inbertzixuk 8 urtea amortizatzeko aurre ikuspena inda, eta kontratazio berriz 4 urteako da. Orduan hor, 4 urte bukatzea nien, teoriz, kontratazio berri bat atako bagenduke, berriz emakinei berrisekin beste 4 urteako atatzeko morune hongo gineke, baina, diskuru batin, ez bagenduke ateako hor konpromiso bat hartze deu, makine osei faltazako bena amortizatzeko, horire jarri berko gendukela. Eta hori, 2008 aurre ikusteie, 186.867,50. Azkeneko kredito konpromisue, lehen Jose Joakinek pixketa aurratu duna da, Azkoitia Lantzen entzat 2006 beire, 550.000 euroko kredito konpromiso bat. Honen zergatixe da, dakiusten bezala, biala martxan dao, lehenengo fazie martxan dao, 2008-en, nik uste, ez dakit apirileako bukako deun, porque hor, 3. batzun menpere bagaude, Iberdrola eta Inderra eta Gazakin,
Baina, bueno, apirila aldeak honi pentsatzet horrie gexentxuneia bukaute ongoala, eta hor ja biharrengo fazikin aztie nahiko genduke, biharrengo fase horrek, baina batiz bat, horrein berdien lehengo filako etxiei emango lixokelako ja buka erie, eta horrekin ja Azkoitia Lantzenek fase horrekin, o etxe hoxekin, o partzela hoxekin dauken konpromizukin bukau ingo luke, eta egizezan kontablekire hor irabazi batzuk erakutziko lituzke, eta bere balantziei arnaz bat emango lixoke horrek, baino bigarrengo fazin alokairu sozialeko etxe bizitza datoz, proiektu ere ja aurkeztute dauke, etxe bizitza zailek, eta horrekin aurrea jarraitu alizateko, barruko urbanizazio lanakeit datorren urtin aurre ikusteiteu ez lehituko teula, ez lehipeneako, daki usten bezala, dirodana euki egin berda, gero igual, jadie baldima dao, horra horro bat eukiko deu, eta ez dugu aurre ikusten dirodana 2008 berko deula, eta horreatiken jarri deu 2006-rien udalak emango lixokela Azkoitia Lantzeni 550.000 euro. Gure asmoa izango litzeke, behin ez lehitzeanien eta ikusteanien zemateainoko berakadie, eukitzen baldin mau behintzet, gerakinetik jarri baldin maleike, gerakinetik jarri, eta harta 2006-ako kompromiso aukendu, porque 2006-ko aurrekontue 550.000 euroko inbertsio batekin azte baldin madeu, beste inbertsio danetako etzaku diroi geldiuko. Baina, jungo geha hitzeken aurrea. Oin momentuz, lizitazio hori eta alizeteko 550.000 euroko kredito kompromiso hori aurkezte dugu. Eta bukatzeko esan, aurreneko aldiz, naiz eta hirugarrengo urtie izen, aurrekontua aurkezte deula bate, ODS-iekin bate inde, ez? Garapen jasangarriko helburuekin bate inde. Aurrekontuko txostenien daude sartuta, ezan ariketa badala, oso ariketa polite dala, jakiteko helburu hoxekin ikusten danok ete deula bat, eta helburu hoxek aurrea emateko, pista bat emateiu, udaleko ze programa bultzein berko genituzke, eta ze gaztu bultzein berdikeun helburu hoxek aurrea emalizeteko. Aurten, eudelek 18-arren helburu bat sartu du, 18-arren hori euskerie eta euskal kulturie ilotuteko helburue da. 18 helburu die, 18 hoxetatiken bi helburu 16 eta 17 kanpo gelditzeie, badakiu txosten hortan azaldu itea bakoitzea zenbat destinatze deun, baina gero beharek etxeun txostenien alderdi sozialea, alderdi ekonomikoa o ingurumen alderdire zenbat emate deun kalkuluetiako garaxen, kanpun lahatzeitu bi helburu hoxek. Baina, ariketa polite da, 2 urte bagen eusken eman diteueken, webgunien aurreko 2 urteetako txostenak zintzilikaute daude, aurten modelu epsketa aldau da, baina, aurrekontukin batea onartzeko proposamenakin gatoz. Horrekin batea esan, txostenak baite daukela elkarguneko aurrekontue, dala 1.112.500, aurrekontu hau oso jarraipeneko aurrekontu bada, aldaketatxo bat egin dixou, 6.000 euro gehitu diteu, ekintza desberdinek etxeko, 16 gaztiekin, elkargunea eta horra gaztelekure eta bultzeteko, hasekin behintzet ekintza hosek bultzeteko, EH Bilduk ezkauta, eta gelditzezat Azkoitia Lantzeneko aurrekontue, dala 3.000.000 eurokue, eta hemen nabarmenduko nuke, balen esan detan, fase berri horren esleipena eta horren hori ekie aurre ikuste deula. Bestela, orokortasun batin, bestela jarraipeneko aurrekontu bat izango litzeke. Orduan, laburbildu zauxe da, guk aurkezte deun aurrekontue, eta mendiken aurrea, hitze zuei emango izutet, ez datien nahi duztena esateko. Baina, nire. Bai, udal talde sozialistatik esan, herritarren egunerokotasunerako oso garrantzitsuak diren eta proiektu honetan jaso ez diren gaiak daudela. Eta horregatik ezin dugu gaur daukagun 2008ko aurrekontu proiektua babestu, eta kontra bozkatuko dugu.
Tamaldu egiten gaitu, gobernuak alderdi sozialistak aurkeztutako 10 proposamenetatik 3 bakarrik onartu izana. Atletismo pistaren proiektua idaztea, udalerrian dugun txakurrentzako parkean iturria eta hainbat jolas jartzea, eta aplikazio bat sortzea bizilagunek kexak eta iradokizunak erregistratzeko aukera izan dezaten. Aplikazio hori martxan jartzea funtsezko urratsa da Azkoitiarren eta udalaren artean zuzeneko komunikazio kanal bat sortzeko. Tresna gardena eta eraginkorra herritarrei erabakiak hartzen aktiboki parte hartzeko aukera emango diena. Horrelako ekimenak lehentasuna dira beti herritarrei ahotsa ematearen eta entzutearen garrantzia defendatzen dugun sozialistontzat. Horregatik positiboki balioesten dugu partida hau aurrekontu proiektuan sartu izana. Sozialisten proposamen batzuk onartu diren arren asko kanpoan geratu dira. Asko kanpoan geratu izana tamaltzen dugu. Adibidez, bide seinalitikak hobetzea, zenbait puntutan ez badago aparkatzeko ia markarik, eskola materialerako laguntza bat sortzea ere uko egin zaio. Besteak beste, proposamen batzuk Hala nola, zebrabideak hobetzeko partida edo espaloiak hobetzeko partidak handitzea jakinda batzuk egoera txarrean daudela ere ez zaizkigu onartu. PSek beste udalerri batzuetan bultzatu duen aire libreko liburutegi bat sortzea edo karabanak aparkatzeko gune egokitu bat sortzea ere ez zaizkigu onartu. Aktiboki entzutearen alde egiten dugu, udalerri irisgarriagoa, solidariagoa eta bizilagunen benetako beharrei erantzuteko lanean jarraituko duena lortzaren alde. Alderdi sozialistatik, herritarren interesen aldeko berdintasun politika inklusiboak bultzatzen jarraituko dugu, azkoitiar guztientzat aukera berdinak egon daitezen zerbitzu publikoak hobetzearen saiatuz. Eskerrik asko Janire, Jose Joakin. Bueno, gehien zuena horretik azaldu dugu, beraz alik eta erantzunik laburrena emango du. Udaoleko horrekontuan guk proposaturiko ekarpen batzuek onartu dituzue, baina aurretik izan dugun bezala beste batzuk bidean gelditu dira. Elkargunean, aretu nagusia atontzeko konpromisoa eman diguzue, baina momentu honetan elkarguneko gairi garrantzitsuena bertako kudeaketa da, bertako langileen egoera asko baldintzatu lezakeelako hartzen den erabakiak, eta hori horrela beste urtebeteko tartea ematea onartu dizuegu, dagoeneko iraungita dagoen lizitazioa gauzatzeko. Azkoitia Lantzenek herrian egin genitzaken inbertsio gehiena jateak ez digu grazia handirik egiten, baina hau da, jaso dugun erentzia eta herritarren eskari askori ezetza eman behar izaten diogu oraindik promotoreekin eta dituzuen loturak zuzendu behar izaten dituzuelako, haien onerako diren erabakiak hartuz herritarrenak lehen etxi beharrean. Eta azkenik lehen esan dugun bezala, herritarrentzat horrekontu hobea posible zela ikusten genuen oposiziotik, eta guk azken unera arte horri eutsi diogu. Dena herritarren onerako izango dela pentsatuz jarraitu dugu lanean, eta guk gaur ere pleno honetara giltza eskuan dugula etorri gara, baina zarrailerik ezin euskitu. Beraz, berriro ere, Azkoitia Lantzeneko kontuak medio, eta horrekontu hobeak posible liratekeela jakinda, ezin baiezkorik eman, eta ez bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Jose Joakin. Asier. EH Bildutik esan, gutxiengo akordio bat lortu dela EAJakin, eta 2008ko horrekontuk aurrea atea daitezen azten ditu ingo dela. Esan berdeu, proposau, gure iritziz behintzat aurrekontu hau ez diek gure aurrekontuk, zentzu hortan, beste aurrekontu bestelako batzuk egingo genituzkelako, baina ikuste dugu eman dien, sartu dien proposamenak eta indien hobekuntzak eta zeakin, Azkoitiarren eguneroko bizitza hobetzeko lagungarri dela, eta zentzu hortan, bestu ingo du, bestu, azten ingo beha bintzat. Eta horrekontutan, azpimarra hori ez, sartu diteun zeatan, danak aipau die, azpimarreko nituzke parke estalixen, aspalditiken parke estalixenak gu gintzet zein dulako, bestu dulako, bestetik transizio energetiko eta larrialdi klimatikuek eskatzeikun ardurakin urratzak ematen zehitzia,
Bueno, LGTBI ustailien onartu zen mozizua, eta bertan hartze zen konpromisue diagnostiko eta ekintza plana egiteko, eta bueno, guk hori berrezko ikuste genuen, eta hori gehitu da. Bestetik askoitik gune tentzionatu izendatzina, kontuten neuki behar da, 2008 batetik eguneko 23,4 inguru iso dila alkiler prezisuk askoitiko gauzo barrixo batzutan, eta bueno, hori igoera hundixe da, eta bueno, horrekin uste duk eskaute gaude, eta beharrezku dela pausuk ematia, eta bueno, gero baita ipaudinak ez, ukatekin indinak horrexue, amilu bikue, eta bueno, bestetik Floriako igogailua, bosgarren fasie eitien aldeku gehagu, 2015 lizitauta utzi zen, eta bueno, hori ondiken pendiente dago, eta uste dugu benetan Floriako zean igogailuen beharra dukenak goigo isen daudenak, eta diela, eta horretik lehen ez du ja bosgarren fasie eitie. Bestetik esan, oposizioen artine harremanak mantendu ditugula, lehen esan duen bezala, ez geha desagostasun handixek agertu diantza, baina gu bintze jarraituko dugu lanketa hortan, jarraituko dugu harremana mantentzen, eta jarraituko dugu bestien proposamenak egogisek iruditzezkigunak besten baita. Esan detan bezala, gu egin ronda hontan adostasuna iritsi ginen aztenitzeko eta aurrekontuk aurrera atatzeko, zentzu hortan hori beteko dugu, baina proposamen eta irekite gaude. Eta bestetik esan, lehen esan eta bezala ez dire berez gure aurrekontuk, baina bereziki Joakinek aipau du, eta guretzat hori elementu garrantzitsu da, Azkoitia Lantzenen kasua. Guk uste du Azkoitia Lantzen ezin dela ulertu 2006ko diseinau zen herri eredu hartatiken, eta uste dugu, gogor ordaindu dela baita ere, orduan egintzan zorpetzie, eta ondiken horri buelta eman ezin de gaudenez, uste dugu baita ere, apuen esan dugun bezala, guzti horri da nahi buelta bat eman bertzai baita, aztertu behar da, eta aurrera behirako erabakisek hartzeko gu gure ardurak behintzet horrekiko txu baita, eta hori gana esan da, azten ingo dela, eta... Bueno, banaka ziko naiz. Aurretik esangot, lehen aztu intzatela, 5 kredito konpromiso esan ditut, baino 4 esan ditut. 5. da ukatena. Aurten 2008ako aurre ikusi die 55.000 euro, baino 2006ako 60 eta 2007ako 65. Hori da 5. kreditu konpromisue. Hori esan da, janire, bai, zuen 3 ekarpen sartu diteu. Baina iko nukena esan da, guk lehenengo proposamena egin gendunien, alderdi danon ekarpen batzuk zeuden sartute. Asko gutxi, baino danona zeuden sartute. Eta naiz eta abstentzitsue EH Bildukin lortu, beste alderdixenak sartute daudenak ez ditu kendu. Posible zan kentzie, baino ez ditu kendu. Iruitzuzaku, eta beste alderdixenak sartu alizetekore gure aurrekontu ikutu berra egon da. Porque aurrekontu kuadraute zauen eta sartu alizeteko kenketa batzuk egin berra zeuden. Eta bukaeran gaina, janire, zuk eskatzen itun zebrabidetako eta asfaltatze lanetako eta partidak geixo eskatzen itun, azkenin kuadratzekore datorren urtekotiken kendu indeu. Jose Joakinek esan duen bezala, 2008-aukuk egikaritzeko daude, eta txertauko etxeu 2008-a, eta txertauteko horrekin gehi, datorren urtin jartze deunakin, asfaltatzeko zea bat eke deun. Asfaltatziei emate xoun eta pintxaketiei emate xoun olako aztindu bat. Orduan, beste partidak, geuriek lehenetzi genitun zeuenak sartzie baino, eta momentun ez genitun ikusten bain berrezkuzinik. Jose Joakini esango xot, lehen ustet neiko erantzun dixotena, baina hor esatzezu dauzkeula, promotorikin dauzkeula, guk ez dauzkeu, dauzkeu dalak, eta dauzkea Azkoitia Lantzenek. Eta behin da berriz errepikatzet, Azkoitia Lantzen dano gehala. Osea, Azkoitia Lantzeneko administrazio kontseilue eta Azkoitia Lantzeneko juntie udala uda. Osea, 17 kidio gea Azkoitia Lantzeneko juntakide. Orduan, guk ez dauzkeu, dauzke udalak, eta guk jake udala dauzken, ardurez hartu diteu, eta ardure osei
erantzuten, intentatzen aigea. Hortako udalak momentu hontan dirue jarri berra daukela gauz batzuk eiteko? Bai, baino iruitzezaku jarriteko diru oseke ondo jarriteko diruek diela. Txaloneko bial hori iruitzezat herrisentzako bial importante bat izengoala, eta gero horrek emangoun albidetuko ju baite, bai etxe bizitza librik eta baita alokairu sozialeko etxe bizitzak euki alizetie. Orduan, arduraz hartuteko eta bertan hartuteko konpromizuek bete berra dauzkeu, kontrakuk, igual, ondik eta diru gexo supozauleik eiulako. Orduan, hori esan da, EH Bildui beak esan duna, ez? Eskertu igual, ziratiken adostasuneako erakutziteko borondatie, lehengo hitze gogoratzen naiz, bileran esan zeuna izan zen, ez gaude oztopatzeko. Orduan, baina hori aitziek lasaitasun punto bat emateu, zartu inditeu, zuek eskauteko danak ez dut esango, porque bat beste geldiu die hor, konpromiso batzuk, baina niri iruditzezat negoziaketa bat hori dala. Osea, ezin du batek dana hartu eta bestik dana hartu, baizik eta bi aldiek lagaberde beze oze. Hortan ikustet, zuekin hori posible izen deula ingo hontan, ez nun posible ikusten, eta ez genuen posible ikusten Azkoitia bairekin, beharek telefonotik otzeintzinin, esan zin bezala, ez dinat ikusten, aiako geanik inoa, eta, bazakinat gaur azaldu berdenela, o gaur bi aldu berdenela dokumentazizu, baina, behintzet aurretik hori esan da. Eta geuke ketzaile ikuste gendun, ikusite gaur, ze tipotako emendakin sartu dan, partida hosek erabat desadoz geundelako ikutzeko. Orduan, ez dakit, beste inork zehozen nahi duen esan, o bestela bozketan jarriko nuke. Ja nire bai, ez, Jose Joaquin, ez, bozketa jarriko dugu orduan. Eta irizpenak ezateun bezala, lehenengo puntu da, behin-behingoz onartzea Azkoitiko udalak 2008ko ekitaldirako izango duen aurrekontua, 18.360.000 eurokue. Bigarrena da, behin-behingoz onartzea Zubiaurre Elkargune Institutuaren aurrekontua 1.252.500 eurokue. Hirugarrena da, behin-behingoz onartzea Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimoaren aurrekontua 3.083.454 eurokue. Eta laugarrena da, behin-behingoz onartzea aurrekontu kontsolidatue 41.154.354. Hemen esan, konsolidau ez tala iruren batuketie. Elkarri partidak eman etxe zaizkolako, udalak elkargunei eman etxe xolako, Azkoitia Lantzen ire eman etxe xolako, batuketiek ez du ematen, aurreko iruren batuketik ez du ematen 1.000.000 hauek. Orduan, behin onartutekun, 2003 foru arauek 15. artikulun ezateu udalbatzarrak aurrekontu orokorrari hasierako onarpena eman ondoren, jendearrean jarriko da, Gipuzkoako aldizkari ofizialean, udaletxeko iragarki olean eta gehien zabaltzen den egunkarian iragarri ondoren, 15 egunez jarri ere eta epe hori bukatuta, erreklamaziorik ez bada izan, berriz ere ipiniko dela, osatzen duen aurrekontua guztia kapituluka laburtuta, iragarki olean eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Jende aurrin daun bitertin, interesdarunek, alegazioak aurkeztia izango be, eta behin betiko inungo alegazioak ongo ezbalitz, behin betiko onartutako aurrekontu orokoren kopia bat igorriko zaio foru aldundiari. Orduan, hori da bozketa jarriko gendukena. Orduan, aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, Unai, emaitza? Aldeko botoak EAJ, abstentzioa EH Bildu, eta kontratako botoak Azkoitia bai eta PSE, beraz, onartuta. Behin laugarrena bukaute, bosgarrengoa pasauko gea. Bosgarrengo puntue da, 2025 ekitaldirako Azkoitiko udaleko langileen plantillaren eta lanpostu zerrendaren hasierako onarpena. Aurrekontukin batea azkeneko urtitan, lehen esan eta bezala, langileen plantille eta lanpostun zerrendiek hartze deu. Datorren urteako ez dugu aldaketaik aurre ikusten hasiera baten, azkena onartu genduna urten aldaketa bat egin ginon, eta aldaketa horren ondorixoz aurre ikustean aplikatze deu, bai egitxe da, egunera hauek eiteula, soldatak igotzen jungean einien, bertan asaltzeienak egunera haute dijuzte. Eta bai ezan, 2008-en, lehenengo iruilekueneo, aldaketa bat igual aurre ikuste deula, eta jungo gehala hitzeiten horren ingurun. Ez dakizoz ezateko daukizuten, janire, ez, Jose Joaquin, bai?
Gure oniritzia emango diogu, baina urte bukaerarako partaidetza teknikari baten kontratazioa bultzatu nahi genuke. Iraila urria aldera aholkularitza zerbitzua bukatu ostean martxan jartzeko. Horrek datorren urte hasieratik nola gauzatu, aztertzea eskatuko luke, eta udalean kontratatu ezingo baliz berriz, programa baten bidez edo burutzea. Eskerrik asko, Jose Joakin, Asier, ez. Orduan, irizpenin jartzen bezala, Azkoitiko udaleko 2025ko lanpostu zerrenda eta plantilla onartzea, irizpen honekin batera bidaltzen diren eraskinen arabera, eta lanpostuen zerrenda informazio publikoan jartzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki olean 15 egun laneko epean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik zenbatzen hasita, Tokio Gazunen legearen testu bateratua onartzen duen martxoaren 5ko 2004 errege dekretuaren 169. artikuluak xedaturikoaren arabera, interesatuek aztertu eta erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Inolako erreklamazio eta edo iradokizunik ez balitz aurkeztuko, behin betiko onartutzat hartzea. Erabaki hau gardentasun atarian argitaratzea eta udaleko langileen ordezkariei jakinaraztea. Hauxe da bozketan jarriko deuna. Aldeko bozkak, aho batez onartua. Eta 6. puntue daukeu, 2023-2025 Azkoitiko udaleko dirulaguntzen plan estrategikoa 2025ko aurrekontura egokitzea. Plan estrategikoen azkeneko urtie da, 2025, orduan datorren urtin berrixeikie tokauko zaku, eta oin proposatze deuna da, onartu dien aurrekontu hoxetan dirulaguntza lerro batzuk berrixek eta beste batzuk lehenguek, baino kantidadiek egokitute daude, eta plan estrategikoko eraskine, partida hoxeta egokitzie da proposatze deuna. Zerbait izateko? Janire, ez Jose Joakin? Diru laguntza berriak lehen daudenak aldatu behar badira edo daudenak edo berriak sartu, plan estrategikoun txartatzi beste izteola askatzen eta ados. Eskerrik asko, Jose Joakin, ez? Orduan, proposatze deuna da, esan deun egokitzapen hori ekie, eta gero, betiko tramite administratibuk, iragaurki tablan argitaratzie, gardentasun atarixen, foru aldun dire, eta, hemen jartzen bezala, hori da, herritarrak berri izenda seben argitaratzie, Gipuzkoako aldizkari ofizialin eta Azkoitiko udaleko web horrixene argitaratzie, eta hoxe izango zen irizpenea jarriko gendukena. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, Unai, emaitza? Aldeko botoak, EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai, abstentzioa, PSE, beraz, onartuta. Ben ja 6. puntu egin de, ez oiku edanez, ez da beste puntoik, eta bukatutzat emango genduke pleno hau, nik bakarrik gabon zoriontzuk eta urte berri hon opadanoi, eta ez dakit, hitze galdezkareik ez da ota, baina, ez dakit, zuek berste uste ber, hartu hitze, Asier. Ez, bakarrik komentau nahi genuen, azken aldixen nahi da ikusten enpresa ezberdinetan egoera zailek ematen nahi dila, ikusi dugu dendatan ebai, egoerie ageriku da mesela, ontsi ikusi dugu mesela, ziden horrekun konzentraitxue, gu behintzek gure partetik gure elkartasunea azaldu nahi zu ziden horri, eta uste dugu udaletxetik gen baita, ente ze autonomu da, eta beste ekonomixe ikutzi xo, baina gure babesa saltzi baita egokixe ikuste dugu udaletxe bezala baita, bizien egoerekin eta ematen nahi dan borroka eta negoziazio. Esan, udal gobernu honek ez daukela inongo eragozpenik, por supuesto, babesa eskaintze xeula, batzuk publikoki eitebe, beste batzuk publikoki ez debe eiten, baina udal gobernu hau, hainbat langile, enpresa desberdinetako langilekin, zuzendaritzakin bildu da, eta gure esku da ondan egingo deula, herrixen honeako aldan dana egiteko. Orduan, hori esan da, bukautzat emate dugu. Eskerrik asko danoi.